Euskarazko lantokiko prestakuntza eta dualaren mapa sortu dugu. Geomapa deitzen da. Geomapa hau ikastetxeen interesekoa izatea espero dugu. Ikastetxeko lantokiko prestakuntza eta dualeko arduradunen interesekoa, tutoreek ere erabili dezakete, ikasleek eta irakasleak oro har erabiltzeko da. Geomapa zer den ulertzeko simulazio bat egingo dugu. Horretarako jakinbai.eus webgunera joango gara. Bertan mapa atala duzue. Bertan klikatu. Ikusten duzuenez, bilaketa bat egiteko aukera dugu. Lurraldea aukeratu genezake eta lanbide arloa baita ere. Behin lurraldea eta lanbidea aukeratuta, eskubiko aldean agertuko zaizkigu euskaraz lantokiko prestakuntza eta duala egiten diren lurralde eta lanbide arlo horretako enpresak. Probatu dezagun adibidez Gipuzkoan fabrikazio mekanikoko lanbide arloarekin zenbat enpresa ditugun. Geomapa azaroaren erdialdean martxan egongo da. Espero dugu zuen interesekoa izatea eta erabiltzea.